Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan LAB sindikatuko Eloi Tato izango dugu gurekin platoan. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1809ko ekainaren 30ean Nicasio Álvarez de Cienfuegos espainiar poeta hil zen. Gainera, 1908an Tunguska gertaera izan zen. Meteorito edo kometa bat lehertu zen Tunguska gainean, Siberian 20 megatoiko indarrez. Bestalde, ekainaren 30ean ere, baina 2000 urtean, Danimarkan Roskildeko gertaerak izan ziren. 9 pertsona hil ziren zapalduta Pearl Jam taldearen kontzertu batean. Eta azkenik, gaurko egunez 2005ean, Espainiako Kongresuak sexu berekoen arteko ezkontzak legeztatu zituen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Nafarroak 63 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, Berriozar, Kaskante eta Milagron launa positibo erregistratu dira. Nafarroko ostalaritzan, kulturan, kirol jardueretan eta gaueko aisialdian edukiera eta ordutegiak zabaldu ditu. Nafarroko gourmet elikadura enpresak sustatzeko Mexiko hirira joateko epea zabali dago. Iruñako udala 255.000 eurotik gora inbertitzen ari da Arantzadiko eta Santuzelaiko kirolgune publikoen hobekuntza lanetan. Iruñako merkatariek autodiagnostiko bat egin dezakete bere heldutasun digitalaren inguruan Kore Poktefa mugaz gaindiko proiektuaren tresna bati esker. Francisco Pérez Artzapezpikuak barkamena eskatu du Nafarroko Elizaren izenean, biktimen sufrimendua bere egiten duela adierazi du eta barkamena eskatu die Lizarrako Elpui eskolan jasandako abusuak salatu zituztenei. Bidea, ondarea eta zientzia programa udan garatuko da Nafarroko 9 herritan. Loiti gaineko memoriala eta Elizondoko erbestealdi Nafarraren inguruko memoria espazioan Nafarroko memoria historikoaren leku berri gisa proposatuak izan dira. Nafarroko 31 udalerrik alfabetatze eta gaikuntza digitaleko ikastaroak jasoko dituzte uztaila eta iraila bitartean. Hasi da Nafarroko Gazteria Institutoren Xakobeo gaztea, Remirez lehendakari ordea taldearekin batera joan da lehen etapan Orreagara iristean. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Osasun sailak 150 pertsona arteko herri-bazkariak eta maskaradun entzierroak baimenduko ditu uda partean, baina festari gabe. Argazkian aldiz, akats informatiko baten ondorioz nupen sortu zen txertatzeko ilara erakusten du. Horretaz gain, Elizak 50 urte geroago, Lizarrako Puiko abusuengatik barkamena eskatu duela azpimarratzen du Azalonek. Gainera, Foru Ogasunaren berankorren kopurua 673 pertsonatara igo dela jakinarazten du. Baita osotara 319,9 milioi zor dituztela ere. Bestalde, Bildu eta Geroabaik, Maia eta Esporrin eroritako buruzko eztabaida saihesteagatik akusatu dituztela aipatzen du. Baita Pedro Sánchezek eta Aragonesek elkarrizketa maila uda ondoren berraktibatuko dutela ere. Gai aldatuz, jabean, nafar bat labankadaz larri zauritu dutela jasotzen du Azalean, eta beste 3 erasotu egin dituztela. Bestetik, Jose Luis Morenori iruzurgile sare batean parte hartu izana leporatu diotela ere jakinarazten du Notiziasek. Eta bukatzeko, Monkaiola eta Merino jokoetarako aurretiazko zerrendan daudela nabarmentzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra Nafarroan uztailetik aurrera entzierroak eta herri-bazkariak egingo direla da. Argazkiaren bidez, Tokio, Monkaiola, Merino eta Zigandaren zain dagoela nabarmentzen du. Gainera, Artzapezpikuak Lizarrako ikastetxe bateko abusuengatik barkamena eskatu duela azpimarratzen du gaurko egunkari honek. Eta bestalde, Nafarroako berankor handien zorra 16 milioi euro gazti dela ere jakinarazten du. Horretaz gain,
Trans legeak 16 urterekin eskatzearekin soilik sexu aldaketa egiteko aukera ematen duela aipatzen du. Gai aldatuz, tuterak bultza Nafarroan bere erronkak aurkeztu dituela jasotzen du azal honek. Bestetik, gabean, 9 nafar erasotu dituztela jakinarazten du, haietako 4 laban batekin. Eta amaitzeko, Jose Luis Moreno 50 milioiko iruzurragatik atxilotua izan dela azpimarratzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Albiste nagusia, Elizak Elpuiko sexu abusuengatik barkamena eskatu duela da. Bestalde, presoen birgizarteratze prozesuaren beste fase bat hasten dela jakinarazten du. Baita Kataluniari buruzko elkarrizketa mahaiaren bilera irailean izanen dela ere. Horretaz gain, trans pertsonak gaixotzat ez dituen lege bati argi berdea eman diotela aipatzen du. Eta amaitzeko, emakumezkoen ligan, poz gutxiko denboraldi berezia izan dela adierazten du. Berriaren txanda da orain. Translegea azken pausuetara bidean dela azpimarratzen du azalak. Gainera, Sánchez eta Aragonesen elkarrizketa maila irailerako izanen dela ere nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroako Elizak Elpuiko abusuengatik barkamena eskatu duela jakinarazten du. Baita Nafarroak ostalaritzan eta kultur ekitaldietan neurri gehiago arinduko dituela ere. Bestalde, Jesus Mari Larrazabal ekintzaile abertzale eta filosofia katedraduna zendu dela aipatzen du azalean. Eta amaitzeko, iaz, pandemiaren eraginez, Hego Euskal Herriko familien gastua 7,75 txikitu zela jasotzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, COVID udako neurriak ostiralean indarrean sartuko direla da. Gainera, Nafarroak duela urtebete baino 33 zordun gehiago dituela jakinarazten du. Eta azkenik, azken 25 egunetako zifrarik altuena erregistratu dutela ere aipatzen du komunikabide honek. Ikusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak. Gaur, hegoaldean giro eguzkitsua eta ipar partean giro motelagoa goizean izango dugu, behe-hodeiekin. Eguzkiaren laguntzarekin temperaturak gora egingo du, bereziki Araba eta Nafarroa erdialde eta hegoaldean. Kantauri isurialdean behe-hodeiak gailenduko dira goizean, baina eguerditik aurrera saretu zeongo da. Baliteke goizean han-hemenka zirimiri pixka bat egitea. Goizean iparraldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean ipar-ekialdekoa. Eta bihar, ostegunean ez dugu aldaketa handirik espero. Kantauri isurialdean berriro ere behe-hodeiak sartuko dira, eta ipar-ekialdeko haizearekin temperatura maksimoek berdin jarraituko dute. Baliteke noizbehinka zirimiria egitea, bereziki kostaldetik gertu. Hegoaldean berriz, eguzkia izango da jaunta jabe, eta maksimoak 25-30 gradu ingurura igoko dira. Orain, LAB sindikatuko kide den Eloi etorri da gure platora. Kaixo, Eloi. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo, hementxe. Zuek LAB sindikatutik, pasaden ekainaren 28an nazioarteko sexu askapenaren eguna zela eta komunikatu bat edo aldarrikapen batzuk ateratzen dituzten? Bai, hori da. Sindikatu bat garen enean, arlo sozialean ere uste dugu dugula gure lana eta garrantzia. Ez diegu lekuak kendu nahi arlo sozialean aritzen diren kolektibo hauen defentsa egiten duten pertsonei ez diegu lekuak kendu nahi, baina lan mundua eta arlo soziala askotan lotuta denez, nolabait esateko kolektibo honen defentsa egiteko edo ekainaren 28ari begira atera genuen gure komunikatua, hori, sexu askapenaren nazioarteko eguna zela eta lan munduan ematen diren diskriminazio eta diskriminazio egoera eta gabezien arloan bultzada bat emateko gai honi horregatik atera genuen komunikatua. Eta ze aldarrikatzen zen duten edo komunikatu honen bidez? Lelo nagusia zen hori lan munduak inposatzen dizkigun armairuak apurtzea.
Hau zergatik, pues, askotan kapitalak inposatzen dizkigun bizigara hetero arau batean, ez, esan dezagun. Orduan, kapitalak inposatzen dizkigun hetero arau horiei aurre egiteko, langileen elkartasunaren bidez eta LGTBI kolektiboko langileak elkarturik uste dugunez aurre egingo diogula hetero arauari eta enpresa eta administrazioek inposatzen dizkiguten arau horiei aurre uste dugunez sindikatuaren bidez aurre egingo diogula, horregatik atera genuen komunikatu bat, ekainaren 28ari begira, pixkat laguntza emateko edo defentsa edo ez dakit. Eta agian ez, jendeak pentsatu dezaken nolabait, lan mundua eta sexu askapena erabat bi gauza desberdin direla, ez? Nolabait harremanduta daude? Bai, azken finean langile asko gertatzen zaie, LGTBI mugimendua ikusten dute zerbait pertsonala bezala, baina gure bizitzaren zati handi bat lanean pasatzen dugu. Orduan, guk uste dugu labetik baduela lotura. Eta batez ere, lanean ordu asko emateaz gain, gero bai gertatzen direlako egoera batzuk diskriminatorioak direnak. Hau da, oro har, orientazio sexuala edo sexu orientazioa askotan ez dugu agertzen lantokian, eta bakoitzan erabakia da, eta ez dugu zertan agertu beharrik. Baina transen kasuan adibidez, askotan identitate izenarekin berarekin bakarrik, edo enpresa batean adibidez aldagelekin dagoen aferarekin, bai ematen dira kasu erasoak inkluso, ematen dira, eta orduan hor ikusten da baduela lotura lan munduak eta LGTBI afera honek edo, ez? Eta orduan sindikatuek zer egin dezakete, ez, arlo honetan? Sindikatuak egin dezakeguna da, adibidez, berdintasun planak, enpresetan askotan egoten dira berdintasun planak. Oro har berdintasun plan horiek daude bideratuta gehien bat emakume gizon binomio hortan, baina gehienak paperean geratzen dira eta ez dira aurrera eramaten. Orduan, egin dezakeguna da, sindikatu bezala, langileekin batera noski, berdintasun plan horiek izan daitezela emakume gizon binomio hortaz aretago, LGTBIQ+ mugimenduaren arira ere izan daitezke, ez? Esan nahi dut. Adibidez, enpresa batek, eta beti enpresei buruz ari naiz, baina administrazioan ere badaude gabeziak, baina adibidez, enpresa batek demaguni transa naizela edo gehi naizelako, ez nahuela kontratatzen, ez? Ez dakite, holako egoerak dirudi ez baino ematen dira, orduan, eta hori larria da, esan nahi dut azkenean, guk sindikatu bezala, langileen eskubideen defentsa egiten dugunez, ez dugu onartzen inor baztertua izatea, ez bere orientazio sexualagatik, ez genero identitateagatik, ez arraza, ez jatorria, esan nahi dut, orduan, zentzu hortan badugu, ematen du batzutan, sindikatuak ezin dugula ezer egin, lehen esan dugun bezala, hori da, lan mundua eta arlo soziala lotuta egongo ez balira bezala, baina gero praktikan benetan uste dugu beharrezkoa dela gure lana. Orduan aipatu duzu ez, diskriminazio egoerak edo nolabaiteko erasoak bai ematen direla, ez? Eta gaur egun nolakoa da egoera honekiko? Badirudi zerbait hobetu dela, ez, urte batzutatik ona. Baina oraindik asko dago egiteko. Asko dago egiteko, ze gero eguneroko errealitatean lantokietan gertatzen dira erasoak inkluso. Batetik kontratazio arloan askotan baldintza horregatik baztertuak izaten dira, bestetik gero langileen artean ere, eta hori bai dela onartezina, langileen artean ere erasoak ematen dira. Adibidez guk ez dute azaleratu nahi, bere identitatea ez publikatzeko, baina badugu pertsona trans baten egoera izan dugu, non lan egiten zuen lantokian, lortu zen komitearen bidez eta sindikatuaren indarrarekin lortu zen bera aldagelaz aldatzea, eta jaso zituen erasoak, agertu ziren bere aurkako pintadak aldageletan,
eta horiek erasolarriak dira. Ja. Orduan, hobetu? Bueno, badirudi baietz, hobetu dela zerbait, baina gero kasuan kasuko egoerak begiratuz gero, oso egoera latzak ematen dira, orduan, pues bai, asko dago hobetzeko. Eta egoerak ematen direnean, jotzen dute sindikatuen gana, edo normalean zein izaten da pixkat prozedura? Kontua da hori, bueno, guk Lab Nafarroan sortu genuen LGTBIQ+ lantalde bat edo, eta bertan gaude arlo sozialeko liberatu bat, ni neu, ni berez izatez irakaskuntzako naiz, baina bueno, sindikatu barruan parte hartzen dut lantalde hortan, eta gero daude baditugu 3 edo 4 afiliatu, orduan sortu genuen lantalde bat, olako goren aurrean, erantzun bat ematen saiatzeko behintzat, ez? Lehenengo eta behin langile horri babesa emateko, ze azken finean baita ere, ez da lanik gabe gelditzen dela edo egoera hortaz aparte, psikologikoki pertsona batentzako izan daiteke kriston paloa, hori da oso gogorra, orduan. Eta ezin garelako eskuak gurutzatuta geratu olako egoera baten aurrean, orduan sortu genuen talde bat, eta saiatzen garena da, kasuan kasuko egoerei erantzuna ematen pixkat, bai. Bueno, orduan ez, behintzat geroz eta laguntzeako modu gehiago daude ez, eta egoera hauei aurre egiteko. Bai, hasi ginen pixka bat, egia da, lehen esan dizudan bezala, batzutan guk ez diegu lekuak kendu nahi nolabait esateko LGTBI kolektiboei, ez? Eta bagenuen zalantza hori askotan esaten genuen. Agian, jendeak esango du, zuek sindikatu bat zarete, hori da, zergatik sartzen zarete gure paperean edo. Baina gero, lehen azaldu dizudan bezala, eta nik uste dut jendeak horrekin ulertuko duela, azkenean lan mundua eta arlo soziala oso lotuta daude. Orduan, gu ez gatoz ordezkatzera kolektibo horien lana, baizik eta elkarlan bat egitera, ez? Guk, gure aldetik, enpresetan eta lantokietan eta bakoitzaren lanpostuetan egingo dugu egin beharrekoa, eta arlo sozialean lan egiten dutenek, beraien arloan, baina berriz esango dut, bizitzaren laurden bat lanean pasatzen dugu, eta lanekoak eragina du maila pertsonalean, arlo sozialean, orduan, hori, bai. Eta lan munduak ez, zartzen dituen inposaketa hauekin austea edo, nori dagokion, nork egin dezake honi aurre? Nori dagokion, nik uste dut, berez arduradunak dira politikariak, administrazioak eta enpresariak eta enpresarien buruak. Baina uste dut guk guztiok dugula egiteko. Pertsona bakoitzak diozu. Bai, gizarte bezala edo jendarte bezala nik uste dut guztiok dugula gure papera. Demagun, zuk eta biok enpresa batean lan egiten dugula. Nik eraso bat jasotzen badut gehi naizelako, edo zuk eraso bat jasotzen baduzu boiera zarelako, edo kasuan kasuko egoeretan, zure lankideek eraso zaituen pertsona, eraso egin dizun pertsona horren kontra jotzen badu edo babesa ematen badizu, uste dut guztiok dugula, gure arlotik egiteko badugula guztiok, baina ardura berez da enpresaburuena, administrazioena eta hori, esan nahi dut. Azkenean ardura bereena da eta politikariena ere, ze azkenean Adibidez Nafarroan badugu eta hortan pioneroak edo gara ez, baina badugu LGTBI legea, baina hori parlamentuan onartua eta hori dena, baina hori ere askotan badugu sentsazioa geratzen dela paperean eta gutxi gehiago, ez? Horregatik esaten dut, ardura berez da politikarien administrazioena eta enpresaburuena eta hori dena, baina gero egitekorik badugu guztiok jendarte mailan eta pertsona bezala nik uste dut guztiok egin beharko genukela gure aldetik. Garrantzitsua da ez, hau aldarrikatzea eta 28an ez, atera zineten bezala, lan munduan ere hau defendatzea. Bai, nire ustez, eta errepikatzen dute, baina nire ustez garrantzitsua da, ja ez dakitzen bat esan du da, baina hori, lanean pasatzen dugu bizitzaren erdia. Orduan... Denain, orain arte ez, agian ez da hainbeste kontutan hartu, esparru hau, hala bai. Nik uste dut jendeak ez diola duen garrantzia ematen. Batetik, eta bakoitzaren erabakia da, baina batetik
Ba, jende askok pentsatuko du, ba, nik ez du nahi jakitea lanean nire, eta zilegi da, bakoitzaren autua eta zilegi da. Baina, eta orduan, ateratzen naiz lanetik, eta ja, agian kalean badute eskubidea eta badute askatasuna, naizen bezalako izateko, ez? Baina, egoera konkretu batzun aurrean, lantokian, ba, ez dakit, hau ja da lagun bati gertatutako egoera, ez? Baina, berak lan egiten du enpresa handi batean, eta berak esaten zuen, zuela lankide bat, adierazteagaitik boiera zela, ba, ja jendeak bizkarra bat entziola, eta holako, ba, hori oso gorra da, orduan, nik uste dut garrantzitsua dela, eta pixkanaka joan behar dugula jendeari adierazten gai garrantzitsua dela, eta badugula pertsona mailan badugula ardura edo hori aldatzeko giltza badugula. Orduan, batzuk ez dute garrantzitsua ikusiko, baina guk gure aldetik gai oso garrantzitsua ikusten dugu. Bai. Eta bestetik, aipatu duzu ez, transen egoera eta orain oso pilpilan dagoen kontu bat da trans lege berri hori edo? Bai. Zer duzu ez zuek horren inguruan? Ba, behira, guk hori lehen esan dizudan bezala, arlo sozialean edo eragina badu lan munduak, baina ez gara sartuko baloratzen olako lege bat edo ez gara sartuko baloratzera hori. Baina bai egingo dugu trans pertsonen defentsa sutsua eta lehen kontatu dizudan bezalako egoeretan, ba noski, ez gara sartuko sindikatu bezala baloratzera lege hau bai, lege hau ez, lege hau ona da, txarra da, hau faltazio, ez dugu baloratuko, baina bai egingo dugu trans pertsonen defentsa lan munduan. Bai, hori da, bai. Baina agian ikusi dezakezu ez, lege honekin arazo gehiago egongo direla, gutxiago, konflikto gehiago? Momentuz nik uste dut lan munduan eragin zuzenik, nik ez diot ikusten momentuz eragin zuzenik, zesan nahi dut, azkenean lege hau zertara mugatzen da, ez? Trans pertsona batek bere erabakitzeko eskubidea zein den, ez? Hormonak hartu behar dituen, ez? Hori, maila pertsonalean, eta hau esate dizu ja maila pertsonalean, nik uste dut bakoitzaren autua eta erabakia dela. Eta guztiak dira zilegi, lehen esan dugun bezala, pertsona homosexual batek, edo bisexual batek, edo inkluso hetero batek, ze askotan iruditzen zaigu mundu guztia heteroa dela. Eta heteroi etzai exigitzen arma irutik ateratzea, ez? Edo esatea heteroa naiz. Ez? Uste dut, hori, homosexual batek edo bisexual batek bere autua den bezala esatea edo ez esatea, trans pertsona batek bere autua da hormonak hartzea, ez? Baina hau ja esate dizut maila pertsonalean eta ez naiz sartzen baloratzera legea ongi dagoen edo gaizki dagoen. Orduan, gaur-gaurkoz ez dut ikusten eragin zuzenik lan munduan. Noski, maila pertsonalean eragina duen neurrian, lan munduan ere izango du, ez? Agian pertsona trans batek esango du, begira, orain aukera daukadan ez nire identitatea paperean aldatzeko, errazago izango dute lan mundura salto egitea. Baina gero nik uste dut, legeaz haratago zentratu behar dugula lehen esan dizkizudan gauza horietan eta azkenean beraien orientazio, genero, identitate eta horietan zentratuta, beraien lan baldintzak eta eskubideak ez daitezen urratuak izan hortan zentratu behar dugula, sindikatu bezala uste dut nik. Esan duzu gora hobetu zuela, pixkanaka ez, baina oraindik ze bidea dago egiteko? Bai, bidea dago egiteko adibidez, ni berez administrazioko langilea naiz ez, baina enpresa askotan lehen kontatu dizudan. Erasoak eta diskriminazioak hori da, bai. ere. Eta askotan kontratazioetan beraietan, ez? Emakumeekin ze gertatu da. Enpresek askotan ez dute erantzun garbirik ematen, baina agian ikusten dute kurrikulum bat, eta, ez dakit, inkluso estereotipoekin, ez? Agian emakume bat kontratatzen dute liraina delako, eta hori ere oso subjektiboa da, baina eta beste bat ez dute kontratatzen. Agian pertsona homosexual bat ez dute kontratatuko, ez dakit, nik uste dut asko dagoela egiteko oraindik. Orduan... Hor zabiltatea. Bai, hori da. Hortan ari gara. Bukatzeko ze mezu gustatuko litzaizuken bidaltza edo...
Pues, lehen aipatu dudan mezu hori zabaltzeaz gain, hori armairuak apurtu, lan munduan ere armairuak apurtzearen mezu hori, eta gero, gu sindikatu bezala horretarako gaudela, orduan norbaitek arazorik izango balu bere lantokian edo enpresan edo administrazioan, horretarako gaudela eta laguntza behar bali badu, ez dezala zarantzarik izan gure atea jotzeko eta hori aldugun neurrian lagunduko diogula bere lan egoera, kasu honetan sexu orientazio edo genero identitatearekin lotutako baldintzen arloan laguntzeko gaudela eta hori horretarako gaudela, hori da, bai. Mila esker orduan. Mila esker zuei. Bale, zuei, Beste eskerrik asko, bale, berdin, aio. Udalerritako albisteekin jarraituko dugu. Eguesibarren, uda honetan, kulturaz gozatu ahal izateko programa berezia prestatu dute. Kontzertuak, zinema, tailerrak, erraldoiak eta beste jarduera interesgarri batzuekin. Programa osoa online kontsulta daiteke. Iruñeko udalak parte hartzen duen Kore Protekfa mugaz gaindiko proiektuari esker, hiriburuko saltokiak onlineko tresna baten bidez, beren heldutasun digitalaren inguruko autodiagnostiko bat egiten ahalko dute. Lan hori dagoeneko hainbat negoziotan egin da proba pilotu gisa, eta orain testa egiteko aukera egin nahi duen orori zabalduko zaio. Galdetegi pertsonalizatu bat eginen da, eta behin hori beteta txosten bat eskainiko da, iradokizunekin saltokiaren digitalizazioa sustatzeko. Parte hartzen duten negozioen artean 50 hautatuko dira, ondorengo fase batean, aholkularitza pertsonalizatua jaso dezaten beren negozioan tresna digitalen erabilera hobetzeko eta optimizatzeko. Kore Protektefak ematen duten tresnak dagoeneko Iruñeko saltoki guztietarako mugaz gaindiko proiektuaren webgunean eskuragarri dagoenak kontuan hartzen du saltokien egoera 4 esparru handi hauetan. Komunikazioa eta onlineko salmenta, bezeroekiko harremana eta fidelizazio maila, enpresaren eraldaketa digitala eta datuak babestea eta marka. Eta bestalde, Iruñeko udala 255.191 euro inbertitzen ari da hobekuntza lanetan eta konponketetan hiriko 2 igerileku publikotan. Kopuru horretatik 102.000 euro arantzadik atxera bideratu dira, non jada hainbat esku hartze amaituta baitaude. Eta 143.191 euro sanduzelaiko aquaboxera, non lanak irailean hasiko baitira. Halaber, aurreikusita dago udako hilabeteetan beste kirolgune publiko batzuetan hobekuntza lanak egitea. Hala nola, Mendillorriko trinketean, Lopez pilotalekoan, Sanduzelaiko Belazelaian eta Ezkabako eta Arrosadiako kiroldegietan. Gainera, Nafarroako parlamentuan izan gara harrotasunaren egunaren inguruan galdezka. Bueno, atzo arratsaldeko manifestazioan ikusi zen bezala, indartsu dagoela esango nuke. Atzoko manifestaldian ikusi izan genuen jende asko, jende gazte asko, go askokin eta bueno, esango nuke kolektiboak gai direla mobilizatzeko, esan dudan bezala, jende asko eta batez ere jende gaztea, ez? Eta gero, antolakuntzari dagokionez, esango nuke elkarte ezberdinak daudela, egia da, elkarte bakoitza arduratzen da kolektibo zehatz batez, kolektibo zehatz baten beharrak aztertzeaz, ikusteaz, plazaratzeaz, onera haien beharrak eta haien nahiak ekartzeaz, baina gero ere, guztiek badaukate Katxalingorriren aterkia nolabait, eta horrek batzen ditu, eta horrela daude sare batean, eta orduan, esango nuke anitza bere barruan, baina baita kohesionatu ere.
Eta gero ja, sare publikoari dagokionez, behintzat, aipatu nahi ditut, bai Katxalingurre, Nafarroako Gobernuko zerbitzua, bai Iruñan eta Tuteran egoitzak dituena, baina gero ere lurraldean zehar mugitzen ari dena, eta Iruñean ere Arrotu espazioa aipatu nahi dut, aurten murrizketak sufritu dituena, UPN-eko gobernuaren aldetik, kritikatu duguna, baina egia da, beste zerbitzu bat eskaintzen duela, hau batez ere Iruñan. Eta gero, azpimarratu nahiko nuke azken urte hauetan, garrantzi handia ematen ari zaiola eta ongi funtzionatzen ari dela, landa eremuan, herri txikietan, mugitzen ari dela nahikotxu elkarte berriak sortzen ari direla eta bai egoten ari dela mugimendu bat oso potentea eta oso polita. Nafarroan oso mugimendu aberatsa daukagu LGTBI+ munduan, elkarteek, kolektiboek lan itzela egin dute eta egiten dute azken urte luz hauetan zehar, eta nik plano sozialean oso indartsu ikusten dut, jende gazte pila bat ari da LGTBI borroka horretan, eta azken urteotan, bai Iruñan eta bai Nafarroako gobernuan elkarlan hori sustatu da, eta bai Arrotu gunea, bai Katxalingune gunearen bidez, kolektiboek izan dute aukera LGTBI pertsonei arreta zuzen emateko eta kalean bertan edo kaletik egoitzak oso hurbilak direlako herritarrekin zuzen egiteko harreman hori. Eta beraz, alde horretatik indartsu. Eta gero, beti bezala baliabide gehiago behar dituzte. Lehenik eta behin norberaren jarrera aldatu behar da, baldin bada homofobikoa edo lesbofoa edo transfobikoa, hori funtsezkoa iruditzen zaigu, norberak aztertu behar du, zenolako jarrera dukan, zenolako ikasketa bere bizitzan zehar egindakoa, eta horren eskutik gizartearen jarrera orokorrean, esango nuke oraindik badagoela homofobia edozein espazioetan, badagoela homofobia kultur espazioetan, badagoela homofobia kirol arloan, edozein lantokitan, kuadrillan askotan, familian eta barrez. Kalo, ez da erreza, ez da esatea eta egitea horretarako funtsezkoa da hezkuntza, duela urte batzuk lau urte esango nuke, eskola programa martxan jarri zen, hezkidetzaz arduratzen dena, besteak beste, eta gai hau lantzen duena. Hori garrantzitsua da, baina egia da, epe ertain edo luzeko proposamena dela, baina funtsezkoa. Eta horretaz gain, noski, legediari begiratu behar diogu. Eta hor daukagu Nafarroan 8/2017 legea, LGTBI legea, garatzen ari dena, gehiago garatu behar dena, oraindik akzio planaren zain gaude, eta gobernuak garatu behar du akzio plan hori ahalik eta lasterren, hor definituko direlako ekimen zehatzak, nire ustez oso lege aurrerakoia eta aintzindaria egin genuen bere momentuan, duela 4 urte, baina egia da, oraindik pauso zehatzago batzuk eman behar ditugula. Eta pauso zehatzago hauek emateko, LGTBI kontseiluaren deialdia, konbokatoria funtsezkoa da. Oso garrantzitsua da, hor elkarte guztiak daude ordezkatuta, eta espero dut laster konbokatzea hori, garatzen jarraitzeko. Eta legediari dagokionez, trans legea aipatuko nuke, Espainiako gobernuak egin nahi eta behar duena, eta laster ateratzea espero duguna. 2017an LGTBI berdintasunaren aldeko legea onartu genuen, eta lege horrek jasotzen zuen benetako berdintasuna bermatzeko arlo guztietan egin beharreko lana. LGTBI fobiari aurre egiteko, kontzientziazioa, sensibilizazioa eta bestelako ekintzak ere. Nik esango nuke badaukagula oinarri sendo bat, zutabe sendo bat
arlo guztietan eragiteko eta hori garatzea tokatzen da. Ekintza plan indartsu bat egitea, ekintza plan hori garatzea eta benetan administrazioak LGTBI politikak modu transversalean egitea. Nik bereziki azpimarratuko nuke hezkuntza arloan eta enpleguaren arloan egin beharreko lana. Hezkuntzan egia da, esate baterako ume transexualei arreta emateko protokoloan hartu zela pasaden legegintzaldian, baina egia da. Hezkuntzan badagoela egiturazko lana egitea, eskolaeren ezarpenarekin bide bat urratzen hasi da, baina oraindik bide luzea daukagu aurretik, benetan estrukturalki hezkuntza politikek behar duten bultzada hori emateko, benetan ezten ditugun umeak, haurrak, nerabeak berdintasunean hezteko. Eta gero enpleguaren arloan, zer esanik ez, hainbat eta hainbat LGTBI personek pairatzen duten diskriminazioaz hitz egin behar da, bereziki trans personen inguruan eta bestelako esparruetan ere, azkenean jendartearekin eta jendartean bertan egin behar den lana, kontzientziazioarena eta inolako erasorik eta diskriminaziorik ez onartzea. Bai, lege hau aspaldi espero zen, egia esan da. Lehen esan aipatu dut Nafarroako 8/2017 foru legea, oso ongi dagoen lege bat da, baina egia da arlo batzutan lege honek ez daukala, Nafarroak ez daukalako eskuduntzarik, orduan arlo praktikoan ezin dira garatu gauza batzuk, eskuduntzak ez ditugulako, eta horregatik beharrezkoa da Espainiako translegea aurrera ateratzea. Adibidez, erregistro zibilean trans pertsonak inskribatu ahal izateko Espainiako translegea onartu eta garatu behar da. Eta horregatik behin eta berriz eskatu diogu Espainiako gobernuari hau ateratzeko. Badirudi, Kongresuan gehiengoa dagoela prest lege hau onartzeko, baina egia da, eta hemen oso kritikoa gara, bai PSOErekin, bai Podemosekin ere, hor egon direla jolasten hainbat hilabetez, protagonismo jolas batera, eta oso kezkagarria iruditzen zaigu. Badirudi orain, lege honetan, aste honetan, lege hau aterako dutela, edo aurre proiektu bat onartuko dutela, ez da kasualitatea, aste honetan egitea, justo arrotasunaren astean, iruditzen zaigu, berandu goazela, aldi berean, kritikagarria iruditzen zaigu, itxarotea, halako data bereziak iristera, baina, aldi berean, noski, ongietorria etortzen denean, baldin bada baliogarria, hori, pendiente ditugun eskubide garrantzitsu horiek bermatzeko. Badirudi, fokoa eta jarri dela batez ere autodeterminazio, genero autodeterminazio eskubidean, eta gure ustez, Nafarroako legeak egiten duen bezala, genero autodeterminazioa bermatu behar du Espainiako lege honek. Eta beraz, zain eta esperoan. Madrilen ari da tramitatzen, eta EH Bildu printzipioz alde dago. Alde dago transpersonen eskubideak bermatu behar direlako, transpersonen kontrako diskriminazioak ekidin behar direlako, eta azken batean aitortzen diogulako persona orori bere autodeterminaziorako, bere burua izendatzeko nahi duen bezala izateko, bizitzeko eta maitatzeko eskubidea. Hortik aurrera, Madrilen aurkeztu den edo aurkeztear dagoen lege horren edukian, baina bardura batzuk baditugu, ekarpenak ere egingo ditugu, baina garbi daukaguna da beharrezkoa dela, persona guztien eskubideak errespetatzea eta hartara transpersonen eskubideak ere errespetatzeko lege bat behar dela. Orain ja uda iristear dagoela eta azken interbentzioa izanen denez, gai librean eskerrak eman nahi dizkiet, batez ere hemengo langile guztiei, eta esango nuke orokorrean gizarteari, irakaskuntza, osasun arloko, zaintza arloetako ikasleei, lanik ez daukatenei, are okerrago daudelako edo zalantzan
daukatenak, ez? Bueno, edonorrekin hitz eginez gero, egia da, bueno, garai hauetan gaizki pasatzen ari dela jende asko, eta edonork esaten dizula, urte gogorra izaten ari dela, bueno, segurtasun neurriengatik edo beldurragatik edo gaixotasuna gertuko norbaitek pasatu duelako, eta bueno, badirudi neurriak ari garela malgutzen, ari garela suabizatzen, baina aldi berean bueno, gogoratu nahi dugu oraindik eta beste herrialde eta beste erkidego batzutan ikusten ari den bezala, oraindik pandemiak hor jarraitzen duela, oraindik hau ez dela pasatu, eta alde batetik eskerrak eman, eta gero bestetik oraindik gogoratu adi egon behar dugula. Hau esan da, bueno, espero dut udak balio izatea, bueno, pixkatxo bat erlajatzeko, atseden hartzeko, nire ustez orokorrean jendarte bezala behar dugun zerbait delako. Bueno, orain dela egun gutxi jakin dugu, D-ereduan batxilergoa ikasi nahi duten, Tafallako eta Pirineoko ikasleek izango dutela aukera, beraiek eskatutako institutoan plaza izateko. Honek luke albiste izan behar, albiste ona da, baina luke albiste izan behar, Hezkuntza Departamentuak azken batean etzegoen problema bat sortu duelako, azken asteotan, eta harrera dekretu horren ezarpenak zaildu egin duelako, benetan Pirineoetatik eta beste eskualde batzuetatik Iruñera derrigorrez euskeraz ikastera etorri behar izan duen edo etorri behar duten ikasleek aukera berdintasunean egin dezaten. Beraz, albiste ona da, baina etzen problema bat sortu da. Beraz, problema horrek aurrerantzean soluzio bide estrukturala behar duela planteatzen dugu, alegia Hezkuntza Departamentuak bermatu behar duela aukera berdintasun hori, beraien eskualdetan euskeraz batxilergoa egiteko aukerarik ez daukaten ikasleek benetan aukerak izatea nahi duten eta irisgarritasuna bermatuta daukaten ikastetxean ikasketak egiteko. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, gaurko saioarekin amaitzeko artearen ibilbidearen irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker egoteagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.